Bi espezieren artean komunikatzeko seinaleak evoluzionatzen dutenean, bien artean nolabaiteko harremana egon delako da. Orain arte, lore zein polinizatzaileen arteeko harreman mutualistak ikusi ditugu. Bi espeziek onura bat lortu dute, topo egiteko elkar komunikatuz. Baina espezien arteko harremanak ez dira beti positiboak. Espezie askok beste batzuk jaten dituzte bizi irauteko. Galdera da, ba al dute elkarri esateko ezer? Espezie askotan, arrabioa ukazu, sustantzia toxiko edo pozoitsuak garatu dituzte, janak izan ez daitezen. Lehen begiradan, estrategia eraginkorra dirudi, baina badu eragozpen bat. Harraparia ohartzen bada jangarria ez dela, zauritu edo hil ondoren, ezer gutxirako balioko dio. Ez arrabio, ez harrapariari. Nola jakin dezakete harrapariek toxikoa dela probatu aurretik? Horretarako ere balio dute seinaleak. Horrek azaltzen du bere kolore deigarri aposematikoa. Kolore kontrastatu eta deigarrien helburua harraparia aldez aurretik ohartaraztea da. Ez naiz jangarria. Horrela saiesten dute erasoa gertatu aurretik. Nola daki harrapariak seinaleak zer esan nahi duen? Akaso arrabioa jaten saiatu zen lehen aldian ikasi zuen. Kolorazioak harrapari guztietatik babesten ez badu ere, harrapakariak aurkitzen duen lehena ez izateko probabilitatea nahiko altua da. Toxikoa izatea bezalako ezaugarriek ez dute evoluzionatzen espeziari oro har mesede egiteko. Evoluzionatzen dute pixka bat bada ere ezaugarriak dituzten banakoen ugalarrakasta areagotzeko. Zientzialariok fitness izenekoa. Itxaran, ez zaizu ezaguna egiten kolore kombinazio hori? Ez da kasualitatea. Kolore aposematikoak zabalduta daude naturan. Zergatik, espezie toxikoan, evoluzionatzean eta harrapariek horiek saiesten ikastean eredu hori ikusiko dute. Horrek are gehiago handitzen du ura erabiltzen duten espezien biziraupen aukera. Eta seinale bera espezie ezberdinetan evoluzionatzen laguntzen du. Harrapari askok ez dute ikasi beharrik ere. Berez, gaitzespena sentitzen dute kolore distiratsu eta kontrastatuekiko. Izan ere badakizu, animalia toxiko edo pozoitsu bat jateagatik hiltzea saiestuz, ugal arrakasta areagotzen duzu. Badira espeziak, toxiko edo pozoitsuak izan gabe, seinale horiek imitatzen dituztenak. Izan ere, seinale horiek unibertsalak izaki, guk ere erabiltzen ditugu. Baina naiz eta guk ere erraz ikasi patroi horiek abisu seinale gisa, badira beste ohartarazpen batzuk ezagutzea askoz ere zailago egiten zaizkigunak, edo kasurik egiten ez diegunak. Naita ere, naturak lekurik ustekabekoenean eskaintzen dizkigun seinale ari naiz. Buruan duzu zer esan nahi dudan?